Nik ba neuken ilusioa eta esperantza handi mano-mano finalan bat jokatzeko aukera edukiko nula eta bauket esperantza urten baten txapela irabazteko are, baina ez nuen uste aurten finalea sartuko nintzenik, ez? Zaila ikusten nuen finalea sartzea, tokatu zitzaiten sorteok ingoen digeio, pelotari oso indartxuk, oso luzek, eta zaila ikusten nuen, baina bueno, nik uste merezimendu guztikin iritsi naizela finalea eta saiatu aukera utopia aprobetxatzen. Baina ingo urten finala galdu inun, da urten jende guztik izate ziten, aurten finalea iritsi behar eukek, eta hauet iruitz ez sensazioan euken, ostra, iritsin beharra neukela bezala, eta txapelketa zailegoa izan zen, igual. Da, onta berriz ba igual lasaiago, galtzeko ezer gabe, disfrutatzea atean ezkantxa, eta dena eta zait astetik astea hobeto ez, baina, bueno, azkenen ikustet jendeen ga, ne bai txapelketa honen sortzen ilusioa, nahire bai ilusioa hundi ikeit, da gehien bat esan dizutenan gatik, ne ustez lana hundi berri izan dut honea iristeko, eta horrek poza hundi batit. Urrutiko etxan kontrako partidu aurretik, gauze dien bezala esango jut, nik sensazioan euken oso jende gutxik zeukela esperantza nik partidoi irabaztekin. Behin Julenei irabazi nionen, nik esan nuen partidoi netzat oso garrantzitsu ezala, eta nire aukeratan sinisten hasi nintzen. Partidu batea bakarrik ez naiz guk pentsatuz galdengo nula, denatan dena matea jo naiz, baina zai ikusten nuen finala esartzea hortan gezurik ez zitu esango. Nei ilusio handi jai bere kontra finala jokatzek, eta bueno, azkenen gugea igual gutxina kontuatze genak, ba, finalan ingurun zenbat jende jutean, han kanpon da jendea ez tegu ikusten, gu azkenen beste hori ajunda hortiken aurrea ate arte, geho behin ateatako, ba, impactatzei zu frontoia beteta ikustek, baina bueno, pozgarri eda gutzako eta notiziona, holako ikus minotea. Joan dela bos bat urte guatzen naiz, Aimar da irujon finalak eta ikusten egon, guatzen naiz, da bai, pentsa, ba, guain nidauket aukera eta latza da, beharra. Ez meritxu latza, seinalea da gu kantxan ikuste dugu beti, baina kantxatik kanpoa gauz asko inditu la ondo, hor maia hortan egoteko kirolari batek, ba, gaur egun gaina manakako txapelketa fisikoki esigentzizun guztikin, eta meritxu ondi auke. Bai, oso iriki da, bai, gaztekin da nik uste egotea gustatzen zaiola, eta bai, behak bere gaztetako pasarte asko, kantxan barruko kanpoko kontatzen ezkizu, eta egia esan behakin beti oso guztu hoten ez. Naiz eta atzetik egin, beti azkenen oita biako, beti hor txepe atze zaizu atzen, oso zaie da, behai irabaztea zaie da, eta beti kontrarioko pari bat obestu ditu alemak, behak beti aprobetsatzen oitako pelotari da. Gaina olako partiduta guantik engeio, berea oso ondo joan pelotari bat, eta gainditzeko oso kontrario zaie.